aldatu nahi duzu Googleen pasahitza? Agian, inoiz ez dugu egiten, baina batzuetan derrigor egin behar dugu. Batez ere, susmatzen badugu, baten batek lapurtu bat duela edo ezagutzen duela gure pasahitza. Ikusiko dugu nola egin. Horretarako berriro joango gara gure kontura, sakatuko dugu gure ikonoan eta kudeatu Googleeko kontua. Hemen barruan informazio personala aukeratuko dugu. Eta informazio personalaren barruan bi gauza egin dezakegu. Bai pasahitza aldatu, bai argazki bat jarri gure ikonoan edo, gure kontuan. Horretarako kargatu aldugu argazki bat ordenagailutik edo bilatu aldugu ordenagailuan ditugun edo albumean ditugun argazkien artean. Kargatzeko bakarrik egin behar duguna da hautatu ordenagailuko argazki bat, bilatuko dugu argazkia ordenagailuan eta igoko dugu. Orain kantzelatuko dut eta ikusiko dugu nola aldatu pasahitza. Hemen daukagu pasahitza eta noiz egin dugun azken aldaketa. Gainean sakatzen badugu, eskatuko digu noski ziurtatzeko gu garela, ez egiteko beste batek gure ordez. Behin ziurtatuta, pasahitza eskatuko digu bi aldiz. Okertzen bagara lehengoan, bi aldiz eskatuko digu ziurtatzeko. Idatziko dugu lehengoan, berriro idatziko dugu bigarren lehiotxoan, eta aldatu pasahitza sakatuko dugu. Nik orain ez dute egingo, baina horrekin nahikoa izango litzateke pasahitza aldatzeko. Atzera egingo dut, eta joango gara berriro Google kontura. Itxiko dugu eta Gmailean gaude berriro. Batzuetan konturatu zara, pasahitz bat sartzerakoan, web horri bateko pasahitza edo horrelakorik, Googleek esaten dizula ia gorde nahi duzu. Hori baita ere gestionatuak dugu. Gorde nahi ditugu, ez ditugu gorde nahi, ikusiko dugu nola egin. Berriro joango gara gure kontura, baina orain erabiliko dugu beste bide bat. Goiko ikonoan sakatuko dugu, eta hor bertan egingo ditugu kontraseñas, pasahitzak. Hemen, kontraseñas barruan, badaukaku lehenengo aukera. Preguntar si quiero guardar contraseñas. Gorde nahi ditut, bai ala ez. Berak, galdetzeko, ala ez galdetzeko, ia nahi dugun gorde. Nahi baduzu ez galdetzea, hori, kendu edo aktibatu. Eta hemendik bera ikusia ditugu gordeta dauden pasahitzak. Nik adibidez oso gutxi daukat, kontu hau oso gutxi erabiltzen dut, eta orduan badaukat bakarrik pasahitz bat gordeta. Contraseñas que nunca se guardan, hor barruan, ez dago ez ere, baina zuek ukatzen duzuenean leku batean gordetzeko, hemen agertuko dira, ukatu dituzunak. Pasahitz bat ahaztu baduzu eta hemen baldin badaukazu gordeta, begian sakatuz, hemen agertuko zaizu pasahitza eta orduan gordeta izango duzu. Hemen beti bezala, fidatu behar gara, ziurra den ala ez. Suposatzen da, nahiko ziurra dela, eta berak gordetzen dituela pasahitzak, nahiko abestuta daudela. Momentu batean orduan, batez ere pasahitz asko erabiltzen baduzu, komenigarria izan alda, hori, bai galdetzea, bai gordetzea, eta gero hemen beti eskura izatea. Baina hori bakarrik egingo du, bere, fidatzen den neurrian edo horrelakorik. Hori bai, beste gauza bat, ziurtatu galdetzen dizunean gordetzeko pasahitza edo zure saioan zaudela. Eta hori ziurtatzeko beti fijatu ikono horretan, lehen erabili duguna sartzeko. Hemen ikusi behar duzu zure ikonoa edo zure argazkia, edo hemen kasu honetan letra bat argazkirik ez daukadalako igota, eta sakatzen badugu gainean ikusiko dugu nire kontuan, nire saioan nagoela momentu horretan. Galdetzen dizunean pasahitz bat gordetzeko, ziurtatu beti zure kontuan zaudela. Gero aukeratu gorde nahi duzun, ala ez.